Zarauzko kazeta guneak administrazio elektronikorako hastapenetarako ikastaro berrirako izen ematea ireki du. Bertan, Eusko Jaurlaritzarekin, Foru Aldundiarekin, Administrazio Zentralarekin eta Udalarekin elkarri eragiten irakatsiko dute. Ikastaro horretan, besteak beste, errolda papera nola eskatu dezakegun, enplegu eskaintzetara sartzen, aldizkari ofizialak aztertzen, foru ogasunekin izapidetzak egiten edo zirkulazioaren inguruko informazioa lortzen ikasi ahal izango dugu. Kazeta gunea zentroak Eusko Jaurlaritzaren eta Zarauzko Udalaren elkarlanari esker, Euskadin administrazio elektronikoa eragilean bihurtzen oinarri duen etapa berriari ekin dio. Horretarako administrazio elektronikoaren inguruko ikastaro hau jarri du abian. Horren helburua edozein administraziok eskaintzen dituen zerbitzu elektronikoak ezagutaraztea da. Ikastaroaren bitartez, herritarrak onlineko administrazio berrian trebatzeaz gain, erabilera horren bidez administrazioko izapidetzetan itxaron denborak murriztu, kostuak gutxitu eta interneten inguruko konfidantza eta segurtasuna areagotu nahi dira. Ikastaroaren iraupena 16 ordukoa izango da. Presentziala eta doakoa da eta aurretik kazeta gunean eman beharko da izena. Informazio gehiago lortu nahi izanez gero, Zigordia 34an dagoen zentrora joan edo telefono zenbaki honetara deitu ahal dezakezue. 943-13-5046. Ikastaroko edukien artean besteak beste hauek daude. Osakidetzan hitzordu medikoa nola eskatu, jaiotza ziurtagiria nola lortu, enplegu bilaketa, liburutegien Euskadiko sarean liburua topatzea, errenta aitorpena egitea edo laneko bizitza aurkitzea. Gainera, udaleko web orriarekin elkarri eragiten irakatziko digute hauek egiteko, ordainketak egin, kale izendategia ikusi eta abar. Zarauzko kazeta gunea 2001 urtean ireki zen eta ordutik 4.103 pertsonek egin dute inskripzioa eta haien artean 1.567 internetari buruzko hastapen ikastaroa egin dute.